Egunon denoi, denik eta inparkamenak berandu etorri gara, baina, hasiko gara eta gaur dakizuenez San Nikolas plazako aparkaleku subterraneo orkestera gatoz, eta, Joseba Arregi eta Bio Joseba Arregi ezagutzen duzuen, hirigintza zinegotzea duzuen, eta berak ere azalduko ditu ekintza ekimen honen zehaztasunak. Getxo Antzoki Berria eta Algortako Musika Eskola eraikitzeko obra ez du bakarrik Getxok behar duen ekipamendu kulturala eraikiko. Obra honen bitartez ere 105 aparkaleku edo inguru horretan aparkaleku berria eta ere zabalduko dira bertan auzokideentzako edo bertako auzokideentzako. Beraz, proiektu honen bitartez Algortan dekogun aparkaleku arazoari aurre egiteko beste irtenbide bat jartzen dugu martxan, kontzientea garelako bertako auzokideen eskakizun garrantzitsu bat dela.